Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, gaurko egunean urriak 9 asteazkena, gonbidatu berri bat izango dugu gurekin, Edurneko etorriko da Naizen elkartetik, eta berarekin elkarrizketatuko gara, bertan elkartean egiten lanari buruz. Baina momentuz, beti bezala hasiko gara gaurko eguneko edukiekin. Goazen gaurko eguneko efemerideak ezagutzera. Alde batetik 1818ko urriaren 9an, Bianan Francisco Navarro Villaslada nafar idazle, kazetari eta politikaria jaio egin zen. Bestalde, mende bat geroago 1994an Guillermo del Toro, mexikar zinema zuzendari, gidugile eta ekoizle ospetsua El laberinto del fauno edota The Shape of Water bezalako filmen zuzendaria jaio zen. Goazen orain, aste honetako agenda errepasatzera. Bihar zentralen Vanessa Collierren kontzertua egongo da Iruña In Blues kontzertuen barruan. Arratsaldeko 8:30 izango da eta sarrerak aurretik 12 euro eta bertan 15 balioko ditu. Bestalde, urriaren 10-tik 13ra Navarra Arenan Outlet Navarra Motor Showaren bigarren edizioa ospatuko da. Goizeko 10-tatik arratsaldeko 9-etara eta sarrera librea izango da. Igandean, urriaren 13an, Zubiri Iruña maratoi erdia ospatuko da. Goizeko 11etan aterako dira korrikalariak eta apuntatzeko 28 euro ordaindu behar dira. Bestalde, urriaren 11, 12 eta 13an kaleko kultura jaialdia ospatuko da geltokik antolatuta. 3 egunetarako programazioa dago eta sarrera librea izango da. Gaurko eguneko komunikabideen portadek zer kontatzen diguten aztertuko dugu oraingo honetan. Diario de Navarra egunkariaren azalarekin hasiko gara. Itxarote zerrendek osasuna behartu dute ordu ekstrak egitera eta deribazioetara. Titular honekin ireki du bere portada egunkariak. Alboko albistean berriz, Barkosek zonalde ez euskaldunean baremorik altuena finkatu zuela azaltzen du. Argazki nagusian Aida Tirado, June Aldaregia eta Aurkene Aroka piraguistak ageri dira. Txinara lehiatzera joango direla zehaztuz. Beheko albistetan, nazioarteko diru funtsak dezelarazio baten ingurua alertatu du estatuen 180%. Bestalde, Brexitaren negoziazioak krisian daude plazo amaitu baino 3 asteetara. Txirrindulari buruzko erreportajea Dakarera ere gaineratzen du. Azkenik, Zabaltzak presidente den bitartean Arrasaten konfiantza izango duela agertu du. Diario de Noticiaseko azalarekin jarrituko dugu, itxarote zerrendan dauden 42.087 pazienteak txikitzeko osasunak 2 plan aktibatuko dituela azpimarratu du egunkariak bere titular nagusian. Argazki nagusian berriz, Ekuadorren manifestariek asanblada nazionala hartzen ageri dira. Igandean, Zubiri Iruña lasterketak 800 parte hartzaile espero dituela iragartzen du ere. Egunkariak eta eskuinekaldeko albisteekin jarraituz, nazioarteko diru funtsak eta ekonomia lankidetza eta garapenerako erakundeak dezelerazio ekonomiko handi baten inguruan alertatu dutela zehaztu du Noticiasek. Nafarroako auzitegi administratiboak Imarkoineko hondakin planta abalatu du bestalde. Bruselasek Johnsonekin pazientzia eskatu du. Gainera, Gorenak Patxi Zamoraren kaleratzea
aztertuko duela argitzen du ere. Azkenik, Osasunaren asanblada urriaren 27an Baluarten izango dela gogorarazi du. Gara egunkariaren portadarekin orain, Galiar Justiziak Aranbururen kondena luzatu duela azaltzen du egunkariak, 80etik preso egonda gaineratuz. Ezkerreko albistean berriz Euskaltelen sarearen salmenta posiblea dela eta kezka dagoela aipatzen du egunkariak. Argazki nagusian Ekuadorreko protestin irudia ageri da, indigenek Kito hartu dutela azaltzen du komunikabideak. Sindikatu eta alderdien babesik gabe, Osakidetzako lan eskaintza publiko berria egingo dela azalarazi du komunikabideak ere. Nazioarteko diru funtsak guda komertzialaren milioi askoko fakturaren berri alertatu duela azaltzen du Garak. Azkenik Europar Komisioari buruzko analisiaren aurrerapena dakar egunkariak bere portada nagusian. Berria egunkariaren azalarekin jarraituko dugu, arriskutzat J. Frederik Aranburu askatzea epaileak ukatu duela azpimarratu du berriak bere titular nagusian. Argazki nagusian berriz, Iruneko etxe batean Imanol Raioaren proiektu berria filmatzen ari direla agari da. Beheko albistetan Turkiak Rojabari eraso egiteko plana daukala azaldu du egunkariak. Bestalde, guda teknologikoari buruzko artikuluaren berri ematen du ere. Bestetik, aurrerantzean Osakidetzak lan eskaintzetan proba gehiago eta jende gutxiagokoak egingo dituela argitu du komunikabideak. Andre Kalardean parte hartzeko mezu berriak aldeko mezu ugari jaso dituela dio egunkariak ere. Itxaro Bordaren azken noblaren eta Eba Guerrero gorpuztu dantzan saioan egongo delaren berri ematen du ere. Eta azkenik, kafeko langileek Palestinaren aurkako politiketan parte aktibo izango dela egotzi diote enpresari. Euskal Herri Irratiaren webguneko azalarekin amaituko dugu, Gorenak Patxi Zamoraren kaleratzea ikertuko duela azpimarratu du komunikabideak bere titular nagusian. Usue Barkosekin egindako elkarrizketaren esaldi esanguratsu bat ere ekarri dute azal nagusira. Eta azkenik, Navarra Sumak dio ez daudela borra luzagarriak erretiratzeko txostenik bi egonda ere. Etxauriko berriekin hasiko gara gaur. Etxauriko udalak Iberoko zubiko obrak direla eta ohar ofiziala kaleratu zuen errepidean egongo diren aldaketa guztien berri emateko. Interesa izanez gero webgunean dago kontsultagarri. Horretaz gain, mintzakide programarako izen emateak zabalik daude eta Sagutxo ludotekak urrian hasi du kurtsoa ekintza desberdinekin. Galarko zendeara pasako gara orain. Bertako udaleko udalbatzak 2019ko irailaren 12an egindako ohiko saioan Tafallako uholdeek eragindako kalteak berreraikitzeko diru laguntza bat bidaltzeko akordioa onartu zuen. Egoera hauetan Nafarroa osoak aho batez alden heinean herri anaiei laguntzeko ardura goraipatu zuten. Eta horrela, 9 boto alde eta 2 kontra izan da, Tafallara elkartasuna eta diru laguntza bidaltzea adostu zen. Bestalde, azaroaren 9irako Larreak bizirik gau krosa antolatu dute. Lasterketa Olatzerriko plazan hasi eta bukatuko da. Aurren kros txikia 5 erditan egingo da eta helduena 6etan hasiko da 6 kilometroko ibilbidearekin. Izen emateak online egin beharko dira eta 8 euro balio du inskripzioak. Eguesibarreko albisteekin goaz orain. Eguesibarko gazteriaren lehenengo topaketa egingo da ostiral honetan. Bertako udalean gazteriaren plan estrategikoa diseinatzen ari direla eta 14 eta 30 urte bitarteko gazteen parte hartzea eskatu dute, gazteriak dituen kezkak eta iritziak ezagutzeko asmoz. Gazteriarekin jarraituz, urriaren 26ean Eguesibarko gazte eguna ospatuko dela jakinarazi dute. Aurten Olatzen eginen da eta gazteek diseinatu eta antolatutako jardunaldiz osatu dute programa. Eguna 11 hasiko da 11etakoarekin eta hortik aurrera egun osorako programazioa antolatu dute. Hala nola bazkaria, zumba masterklasa, elektrotxaranga eta kontzertuak besteak beste. Gainera, jakinarazi dute autobus zerbitzua egongo dela egun osoan zehar Baiarako herri guztietan. Horretaz gain, berdintasunerako eskolan izen emateko epea oraindik zabalik da. Gainera, Eguesibargo udala Nafarroa zinema lurraldea lehiaketan parte hartzen ari da, eta laburmetrai bat grabatzeko 3 aktoreren bila dabiltza. 19 eta 27 urte bitarteko mutil bat eta 2 neska bihar dira. Ez da esperientziarik izan behar, eta interesa duen orok
bere burua aurkeztu dezake kastinera urriaren 11 arte. Bestalde, bihar arratsaldeko 5 Eguesibarko udaleko osoko bilkuren aretoan baimen transferigarrien luzapenaren aldeko ama feministen Petra plataforma aurkeztuko da Nafarroan. Aurkezpenean, Petra Nafarroa osatzen duten emakumeak eta amak izango dira. Estatu mailan plataforma sustatu duen Patricia Merinorekin batera. Patricia Merinok Maternidad, Igualdad y Fraternidad liburua idatzi du. Ikertzailea da eta amatasunaren dimentsio politikoan aditua den aktivista. Aurkezpenaren ondoren eta amagintza elkarteak amagandiko edoskitzearen munduko astearen barruan, antolatutako jardueren barruan, Patricia Merinok Enpoderate izeneko hitzaldia eskainiko du 21. mendeko familia politikei buruz, 6:30 eta toki berean. Bukatzeko eta asteburura begira, ostiral honetan paperaren jaia ospatuko da 6 eta 12 urte bitarteko haurrentzat. Asmoa, birziklatu, jolastu eta eraikitzea da papera ardatz hartuta. Igandean eta haur programa ibiltariaren barne, 4 ikuskizuna eskainiko da musika eskolan 3 urtetik gorako haurrentzat. Iruñako albisteekin bukatuko dugu. Gaur goizean, Eskolae programan parte hartu zuten hainbat hezitzaile auzitegietara joan behar izan dira bigarrenez zenbait salaketa direla medio. Egoera hau deitoratzeko Comisiones Obreras CGT, ELA, ESK, LAB, Steilas eta UGT sindikatuek gaur goizeko 9:00 auzitegiaren aurrean berdintasuna ez da utazkoa lelopean elkarretaratzea egin dute. Lankidei babesa adierazteaz gain berdintasuna eta hezikidetzaren aldeko jarrera berretsi dute eragile sindikal, politiko eta herritar desberdinek. Gai aldatuz, ingurumen hezkuntzako museoak Gutun ekosistemak erakusketa aurkeztu du. Maider Garaio, Paula Toran eta Naia Villanueva artistena. Gainera, Iruñako planetarioak kurtso honetarako ikasleei zuzendutako ekintza desberdinak antolatu ditu. Unibertsoari buruz ikasteko gogoak sustatzeko asmoz. Izarrak, zientzia eta teknologia erabiliz ikaskuntza prozesua dibertigarri egiten da eta horrela, astronomiaren eskutik ikasleek historiaz, literaturaz, filosofiaz, teknologiaz eta askoz materia gehiagotaz ikas dezakete. Bihar, produktu lokalaren 2. astea hasiko da Gazteluen Parantzan egingo den feria eta jardunaldi gastronomikoekin. Eskurtsio eta bisita gidatuak ere egingo dira. Bestalde, udaletxean sexu jazarpenaren aurkako barne protokoloa zabaltzeko kanpaina berri bat egiteko deklarazioa onartua izan da. Horretaz gain, atzo, Iruñean adin txikiko migratzaileen harrera komisioa sortu zuten. Abuztuko Nafarroako gobernuko datuen arabera, gaur egun 250 adin txikiko migrante inguru daude Nafarroan, eta haietatik 74 bat Iruñean. 14 eta 17 urte tartean dituzte, eta kalkulatzen denez, Nafarroara 11 edo 12 heltzen dira astero. Harrera zentruetara edo Nafar gobernuak kudeatzen dituen harrera pisu edo erresidentzietara jotzen dute. Konpainia gabeko aurmigranteek kolektibo moduan behar espezifikoak dituztela eta tentsio sozial konkretuak sor ditzazketela kontuan izan da, harrera komisioa sortzea erabaki zen. Bukatzeko, jakinarazi dutenez, osoko bilkurak datorren asteartean izendatuko ditu zozketa bidez azaroaren 10ko hauteskunde orokorretarako 810 mahaikideak eta horien 1620 ordezkoak. Gaur zero oso lainotsu edo estalita egongo da, arratsalde gauean lainoak gutxitu egingo dira. Euri txiki egingo du egun amaieran atertzera. Ipar-mendebaldeko haizea ahul-bizia ibiliko da bolada gogor batzukin bereziki egunaren erdialdeko ordutan. Temperatura maximak nabarmen jaitsiko dira. Ostegunean zeroa lainotsu egongo da, lainoak gutxitu egingo dira eta arratsaldean laino gutxikin geratuko da. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, arratsaldean ipar-ekialdetik finkatuz eta ahul ibiliko da. Temperatura minimoak nahiko jaitsiko dira eta maximoak nahiko igoko dira.
Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, Baztango bihotzean, Baztan kanpina. Magazinaren bigarren partera iritsi gara eta gure gaurko gonbidatuari paso emanen diogu, lehen esan bezala Edurneko etorri da Naizen elkartetik eta berarekin elkarrizketatuko gara aurrengo minutuetan. Esan bezala, Edurne Kotx dugu gaur gurekin Naizenetik. Arratsaldeon, Edurne. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, oso ongi. Lanean zabiltzate Naizenekin. Bai. Beti ez, beti badaude gauzak egiteko. Bai, niri tokatu zaintzait honetan sartzea, ondela 4 urte deskurritu nuela mundu hau existitzen zala, ateak zabaldu nizkion, begiak baita ere, bihotza erabat zabaldu nion ere, eta hemen gaude jotake errealitatea ezagutarazteko lanean. Bai. Zenbat pertsona zaudete oraintxe bertan Naizenen badakizu? Bueno, zaila izaten da hori kalkulatzea, jende asko jotzen duelako gugana aholkularitza eske. Zalantzak dituen familia asko jotzen du gugana. Orduan, zenbatuak zitugu zehazki zenbataren, baina bai bazkide moduan bai gaudela 120 familia inguru. Orduan 4 urtetan 8 familia izatetik, gaur egun 120 familia izaterako hazkundea izan dugu, ez? Eta uste duzu orain jendeak ezagutza gehiago duela transexualitatearen inguruan? Sortu zinetenetik elkarte moduan? Bueno, nik esango nuke baietz, argi dagoela bestela zinak 120 familia izango, baina asko dagoela egiteko ere gaineratuko nuke. Ondela 4 urte sortu ginenean, berez 5 urte da sortu ginela, ni 4 urte bat beranduago sartu nintzalako elkartean, baina elkartea 5 urte jaio zela, errealitate honen inguruan inork ez zuen hitz egiten. Existituko ez balitz bezala bizi ginen gizarte honetan, eta gaur egun gutxienez transexualitate haurtzaroan edo nerabezaroan lantzen duen profesionalak badaude, eta gaia komunikabideetan agertzen da askotan, eta behintzat entzuna bada. Eta profesionalen artean lantzen hasia den gaia bada. Beraz, 5 urtetan aurrera pausoak egin ditugu bai. Dena den, uste duzu oraindik jendeak badituela igual ideia ez zuzenak edo gauza batzuen inguruan jendeak ez duela errealitatea ongi ezagutzen? Bai, noski baietz. 5 urte ez da nahiko, gaia ongi ulertzeko eta gure aurreritzi guzti hauek puskatzeko, eta berreraikitzeko beste aniztasun eta koloreetako mundu bat, eta benetan hori barneratzeko nik uste dut lanketa handia egin behar dela, bai ikastetxeetan aurrekin, bai gazteekin, eta profesionalen alorrean, pediatrian, medikuntzan, psikologo eta denek, edo aisialdiko guneetan ere hau lantzea komenigarria da,
Eta, bueno, hortan indarra jarri nahi dugu, ez? Importantea dalako gure aurrak, bai, oso importantea da familian onartuak eta maitatuak izatea, hori da transexualitate egoeran dagoen haur batek behar duena, berez? Bere gurasoek onartzea, bere inguruak onartzea eta den bezalakoa maitatzea, baina gero etxetik kanpo ere babes hori eta koltxoi hori jasotzea oso garrantzi handikoa da, ez? Segurtasun horrekin aurrera egiteko, ez? Eta ez markatuak edo ez seinalatuak izateko, ez? Orduan, lan handia dago egiteko eta horretan gabiltza poliki-poliki, baina 5 urtetan berriro esango dut asko egin da eta asko aurreratu da, ez? Komunikabideetan ere asko azatzen ari dalako gaia eta hitz egitea berez aberatsa dalako, ez? Eta zuek ere sortu dituzue materialak, ez? Eta baliabideak jendeak jakiteko nola, edo zer egin edo informazioa jasotzeko? Bai, gauza da, ondala Krisalis Euskal Herria edo Krisalis Estatala eta gaur egun naizen gara, ez? Baina berez sortu ginen Krisalis Euskal Herria moduan sortu arte zeuden material didaktikoetan erakusten ziren gorputzak denok irudia buruan ditugunak direla, ez? Soilik neskak alua izan zezakeen eta mutilak pitilina, ez? Orduan beste aniztasun irudirik eta ez da saltzen inongo irudietan, ez? Inongo liburuetan. Gaur egun ere oraindik ere konkistatzeke dago. Gaur egun ere ikastetxeetan dauden irudiak, gorputz atalari dagokionez, horiek dira, ez? Orduan oraindik asko dago egiteko. Hori ikusita, bai, Krisalis Euskal Herriatik sortu genuela material didaktikoa ikastetxeetan landu ahal izateko, non gorputz eta identitate guztiak azaltzen diren, bai? Horretaz gain material gehiago eta informazio gehiago sortu dugu, material didaktikoa idatzizko gain ikus bideoak eta tutorialak eta elkarrezketak eta dana sortu dugu informazio eta asko sortu dugu eta dana webunean dago noski edonorendako eskuragarri. Eta adibidez ikastetxeetatik eta horrela jotzen dute zuengana material hauek eskuratzeko? Informazio eske asko jotzen dute gugana, bai. Batik bat irakasleek, ez? Zalantzarekin edo bertako ikasleen batekin realitate hau ondo hobeto ezagutzeko edo antzematen dutelako ikasleren batek izan zezakeela horrela gai honekin loturaren bat. Orduan bai, jotzen dute gugana, eskatzen digute informazioa, eskatzen digute baliabideak, eskatzen dizkigute eta arazorik gabe eta horretarako gaude gainera. Hori eskertuak gainera, ez, gugana jotzen dutelako. Beti ibili beharko zarete ez material berriak sortzen ere eta baliabide berriak? Berez, materiala hor dago berria ez da behar. Lehen hezkuntzan batik bat ikasten delako gaia da, ez, gorputzen atalak. Eta, sortua dago, eta hor dago materiala. Gero, errealitatea ezagutarazteko beste modu batzuetako bideoak eta elkarrizketak eta bizipena, adibidez gaur egun daukagun webunean bizipenak ere irakur daitezke, bizipenetan oinarritutako errealitateak hobeto ulertzen dira baita ere, errazten dutelako ulermena. Guzti horiek berritzen eta hobetzen goaz, pixkanaka. Eta orain, hemendik urte bukaerara prestatu duzuen dokumental bat, ez? Emango da Iruñean? Bai, guk ez dugu prestatu. Duela urte pare bat Iruki taldeak sortutako dokumental bat da, transformatzen tituluarekin, transexualitatea lantzen duen dokumentala da, ikuspegi desberdinetatik lantzen da dokumental hau. Eta bertan indarra handia duen dokumentua da, bertan bizipenak eta bizipenetatik oinarritzen delako.
Errealitate desberdina dira, helduen transexualitatea lantzen da, lantzen dira baita ere duela 30 urte bizitu izan zuen, haurtzaroan bizitu izan zuen neska baten bizipenak ere adierazten dira bertan, eta gero gaur egun gure aurren ere bizipenak islatuta daude dokumentalan. Eta dokumental honen ostean, 40 minutu inguru dituen dokumentala ostean, naizen elkarteko bi familien testigantzak ere zuzenean ematen dira. Orduan, ulertzen dugu oso herramienta aberasgarria dela, eta ulertzeko, azkenean jendeak behar duena da testigantza zuzena, identifikatzeko eta empatitatzeko kasuarekin. Orduan, iruditu zitzaigun proiektu polita izan zitekeela Iruña herrian hainbat lekuetan botatzea, eta halaxe egingo dugu, badugu pase bat azaroaren 14an, eta abenduan beste 2 pase izango ditugu, bata izango da abenduaren 19an, eta bestea 30an. Bibosetan izango da, San Jorge, Sanduzelai, Mendillorri, eta bestea Arrotxapeako Zebibosean. Eta ze jenderi dago zuzenduta? Orokorrean guztiei, zen nahi zut horrelako gaia guztien ardura da, eta guztien jakimina piztu dezaken gaia da, beraz, guztien dago irekia da. Eta helburua da transexualitatearen inguruko errealitatea ezagutarazti, hitz egin eta horren inguruan hitz egitea, gainera esan bezala dokumental honetan hainbat ikuspegi desberdin lantzen dira, orduan da pixkat hori mahai gaineratzea, publikoari erakustea, eta gero publikoarekin batera feedback egotea eta elkarrizketa bat sortzea eta gaia hitz egitea. Eta lehenago ere egin dituzue horrelako emanaldiak? Bai, egin izan ditugu, bai. Euskal Herrian barna gainera, Gipuzko aldean oraintxe eskaera asko jasotzen ari gara, eta gero, hemen Iruñan ere iaz urrian edo uste dute bota zela emanaldi bat, Afaian hemendik gutxira ere 10 egunetara botako dugu. Bai, ari da mugitzen. Eta zer nolako harrera izan du orain arte? Oso harrera polita, esan bezala testigantzatan oinarritutako dokumentala dalako, eta oso amenoa da, eta ez oso zuzena da, orduan jendeak berehala ulertzen ditu bertan azalarazten diren bizipenak, ez? Eta gero, tartetxo horretan, interbentzio asko egoten dira, zalantza asko, eta bertan egoten garenez, bertatik bertara argitzen dizkiegu edo saiatzen gara, behintzat ikuslei eta entzulei dituzten zalantzak argitzen, ez? Eta zein da igual gehien nagusitzen den zalantza, badago beti galdetzen dizueten edo esaten dizueten zerbait? Bai, hain txikia eta ja da esaten dizu ez zer den. Ez hori da gehien galdetzen digutena. Bai, eta erantzuna da baietz, garai hortan formatzen dela gure identitate sexuala, eta karo, txiki horrek ez badu identifikatzen bere identitatea jaiotzerakoan ezarri zaionarekin noski inkonkurrente izango dela, eta talka ingo duela, eta nolabait jakinarazi beharko duela bere ezin egon hori eta bere zeno hartzearen hori, ez? Orduan, bai, modu batea edo bestera adierazi ingo du, ez bada hitzez, adieraziko du beste egon ezinarekin edo bai, eta azkenean beti azaltzen da, goiz edo beranduago, identifikatuko du zer gertatzen zaion eta jakinaraziko du, bai. Hori da jendea gehien harritzen duena? Hain gaztetik jakitea ja... Bai, hori da gehien egiten den galdera, bai. Eta adibidez, galdetzen dizuete nola identifikatu hitzez esaten ez badute, ez? Ze azkenean jarreragatik igual pentsa dezakezu beste edozein gauza izan daitekeela edo ez? Bai, ni adibidez, esan bezala duela 8 urtetako alaba dakat,
zakila duen alaba dut. Ondala 4 urte jakinarazi zigun, eta gure pistak ematen 2 urte zituela hasi zen. Baina espero ez duzun gauza bada, inork ez duelako. Espero, agian gaur egun gehiago hitz egiten da, eta espero ezakezu, baina orain dela 4 urte guk ez genuen espero hau, ez? Eta elkartean geunden familia gutxik ere ez genuen espero, ez zegoen informaziorik, eta hasten zaizuenean guk zuk ustez daukazun semea alaba neska badela esanez, hankaz gora jartzen dizu mundua, hori horrela da, ez? Gainera etortzen zizkizu beldur asko, aurreritziak puskatu behar dituzu, eta beldurrak esaten dira gehien bat denak dauzkagun eraikia ditugun estereotipo horiek, mingarriak eta kajoi beltz batean sartuak ditugunak, eta hori puskatzea eta horrekin begirada hori aldatzea kosta egiten da. Baina esan bezala, gure aurra onartua sentitu zen arte, guk genekien ez zegoela ondo, egunero adierazten zigulako hitzez eta jarreraz ez zegoela ondo. Eta ez dago ondo da jateari utzi ziola, amorru bizian egoten zala, eta dena zeukan, esan ez dute, bazuen babes osoa eta onarpen osoa beste gainotzeko guztian. Orduan ez genuen ulertzen zer gertatzen zen, hitzez adieraztera iritsi zen arte. 2 urte egon duzen bestelako pistak ematen, baina guretzako inimaginablea zenez guzti hau, ez? Hitzez adierazi arte ez genituen begiak ireki, ez? Eta 4 urtetan hau hainbeste aldatu bada, etorkizunera begira, uste duzu, positiboa da zure ikuspuntua edo? Nik uste eta atzera ezina dela, ez? Atzera ezina izan zen bezala lehen ezkerrarekin eta zehatzen zutenak, ez? Idazten zutenei lotu egiten zieten eskolan ezkerreko besoa eskuinarekin behartzeko idaztera, ez? Hori gaur egun pentsa ezina da. Gu pentsatzen dugu hemendik 20 urtetara, gure aurrak ez direla ez da markatuak izan beharko, ez? Ez dugu transexualitateaz hitz egin behar izango dalako beste aniztasunaren aldaera bat. Ilegorriak dauden bezala, ezkerrak dauden bezala, errenak dauden bezala, beste aldaera bat. Beraz, gizartea aldatzen ari da, ez? Eta aldatuko da? Dugu, baietz, gero eta pixkanaka, gero eta irekiagoak garela, eta pentsatzen dugu baietz, esperantza badugu, noski nik badakit hau atzera ezina dela. Ez dakit zerbait gehiago gaitu nahi duzun, edo besterik gabe hori gonbitea luzatu dokumental hori ikustera hurbiltzeko jendea, ez? Hori da, bai, oso dokumental indartsua da. Esan bezala bizipenetan oinarrituta dagolako, eta bai animatuko nuke jendea hurbiltzera. Auzoetako zibigosetan izango da, eta honen berri orain hasiko gara ematen, beraz jendeari iritsiko zaio informazio gehiago, ez? Baina, esan bezala, lehenengoa izango da azaroaren 14an Mendillorriko zibibosean, gero bigarren izango da abenduaren 19an izango da, Sanduzelaien, San Jorgen, eta abenduaren 30an Arrotxapeako Jusla Arrotxa zibibosean. Mila esker, bai. Hona etortzeagatik. Zuei, gonbidapena luzatzeagatik. Vale, venga. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker gurekin egoteagatik. Orain musikago Natalarekin utziko zaituztegu, Bibiak, Seta, Gomitak musika taldeekin bereiek emandako kontzertuekin Barainainen. Eta guk bihar itzuliko gara beste kontuekin, beraz, mila esker eta bihar arte.